Kaixo guztioi, bideo honetan 2013ko ekainean agertu zen ariketa bat egingo dugu, optiko geometrikoarekin zerikusia daukana eta hurrengoa esaten digu. Zigiluak handiago ikusteko erabiltzen den lente konvergente bat daukagula. Ikusten dugunez, esaten digute lentea konvergente izango dela. Normalean gure lehenengo helburua da jakitea lentea konvergentea edo divergentea den. Kasu honetan ja ematen digute, eta baita esaten digute bere foko distantzia 5 zentimetrotakoa izango dela. Hemendik apuntatuko dugu, foko distantzia goratu dela f' eta esango digute 5 zentimetrotakoa dela. Jarriko dugu baita ere metrotan, beti egiten dugulako lan sistema internazionaletako unitatetan. Atalean esaten digute. Diagrama batean, beti egiten ditugun diagrama bezala, adieraz itzazu argizpen ibilbidea, objektuaren posizioa, irudiaren posizioa, hau da, beti egiten duguna, eta lortu behar duguna da hurrengoa. Irudia virtual, zuzen eta handitua izatea. Horretarako hasiko gara marrazten ardatz optikoa, baita ere marraztuko dugu gure lente konvergentea eta komentatuko dugu ea zein zonaletan jarri behar dugun hau guztia bete dadin. Bueno, hau da gure hasierako diagrama. Jarri dugu objektu fokua, irudi fokua, gogoratu leiharra konvergentea denez f eskerrean, f' eskuinan, divergentea izango balitz aldrebes agertuko ziren. Vale. Eta esaten digute irudia virtuala zuzena eta handiagotua izan behar dela. Argi izan behar duguna, eta hau guztia azalduta dago teoriako bideo batean deitzen dena leiar konvergenteak, lente konvergenteak. Leiar konvergente bat daukagunean, objektua eskerraldean kokatzen dugu, eta objektua jartzen badugu f eta leiarraren artean, hemen sortuko den irudia izango da virtuala. Aldiz, f-tik eskerrera jartzen badugu, sortuko den irudia erreala izango da. Eta justo f-en sartzen badugu irudia, ikusiko dugu agertzen diren izpiak paraleloak izango direla eta hortaz ez dela inolako irudirik sortuko. Beraz, f-ren eskerraldean erreala, f-ren eskuinaldean virtuala. Virtuala izateaz aparte izango da zuzena eta handiagoa. Hain zuzen ere hemen eskatzen digutena. Eskatuko baligute virtuala eta alderantzizkoa, arazoa. Ezin dezakegu hemen jarri zerbait virtuala izango dena eta aldi berean alderantzizkoa izango da. Virtuala, zuzena eta handiagoa, hirurak beteko dira. Eta zonalde honetan, beraz egingo duguna da, gure objektua hemen jarriko dugu, batek galdetzen badio bere buruari, baina zagatik jarrituzu distantzia horrietara f eta f'. Jarritut edozein puntutan, Osa, ez ditut eskalak ez mantendu. Baina, hau eta hau simetrikoak izan behar dira hien artean. Orduan, jarriko dugu objektua eta marraztuko dugu argien izpiak. Gogoratzen dugunez, lehenengoa izango da paraleloa eta pasatu behar da f'-tik. Vale. Nola jadakigunez virtuala izango dela, baita ere marraztuko dugu bere luzapena. Eta bestetik daukagu, zentro optikotik igaroko dena, inolako desbierapenik gabe. Hau izango. Ikusten duzuenez, izpiak gero turrunago daude, beraz, elkartuko direnak dira, haien arteko luzapenak irudi honetan ikusten dugun bezala. Beraz, elkartzen diren puntu horretan sortuko da gure irudia, nola elkartzen diren gauzak ez diren izpiak baizik eta izpien luzapenak irudi hau virtuala dela esango dugu, horretaz aparte, hau baino handiago den esango dugu handituta dagoela eta noranzko berdina daukatenez zuzena. Beraz, ja marraztu dugu diagrama baten bitartez, objektua, irudia, eta hori nengo duguna da letra jarri. Hau izango da y-koa eta hau i'. Objektua eta irudia dirazteko. Eta bestetik, distantziak. Hau izango da f txikia, hau izango da f' txikia, hemen marraztuko dugu s', hain zuzen ere, eta hemen s. Gogoratu s-ek adierazten duela objektuaren posizioa eta s' irudiaren posizioa. Bigarren atalean, esaten digute, orain ja zenbakiak sartuko ditugu. Esan behar dugu, zehatz-mehatz objektua non jarri behar dugun zigilua, baldin eta aurreko atalean definitutako irudia, hau da, irudi hau, hasierakoaren 10 aldiz handiagoa bada. Hau da, hemen jarri dugunean edonon ikusi dugu hau sortzen dela. Tarte honetan jartzen badugu, beti izango dugu virtuala eta handiagotuta, baina gu orain jakin nahi dugu zein posizioetan lortuko dugu handipen hau 10 aldiz handiagoa izatea. Eta horretarako, erabiliko ditugu leiharmeen ekuazioak. Esaten dugute, handipen izan behar dela 10 aldiz handiagoa. Eta horretarako, handipen erabiliko dugu, zerretarako erlazionatzeko S' eta S. Eskatzen digutena da S, objektuaren posizioa. Guk ez dugu ezagutzen irudiaren posizioa. F' bai, hau da, hemetik ezagutzen dugu hau, baina beste bi hauek ez.
Baina handipen ezagututa, lor dezakegu bi hauen arteko erlazioa eta hortaz ekuazionetan ez ezagun bakarra geratuko zaigu. Hau da, handipena 10 balio badu, jakingo dugu S', hau da, irudiaren posizioa izango da 10 aldiz objektuaren posizioa. Hemen ezagutzen dugu lehenengo erlazioa S' eta S-ren artean. Bueno, eta lehiarmeen ekuazio erabilita, F' ezagutzen dugu, oraindik ez dugu ordezkatzen, baina S'-aren lekuan, fijatzen bara, egin duguna da, S'-aren lekuan erabili dugu hau, eta horregatik jarri dugu 10 Hemetik aurrera 10 eta S-ren arteko MKTA da 10 ikusten dugunez hemen berdin jartzen dugu, hemen bidera mare egin barko dugu, batken 10 minus bederatzi, beraz, bat zati F' minus bederatzi eta 10 hemen jarrita daukaguna. F'-aren balioa ezagutzen dugu, jartzen dugu, eta hemetik egin bar duguna da S askatu. S gora, eta geratzen zaigu, eta hau gora, eta geratzen zaigu hau. Beraz, minus 0,045 metro, hau da, minus 4,5 parkatu. Metro ez, minus 4,5 zentimetro. Eta horrek logika asko dauka zergaitik. F-ren balioa, hau da, F-era arteko distantzia balio du 5 zentimetro. Eta esaten digute gure objektua, gure sigilloa egon behar dela 4,5 zentimetrotara eskerrera. Hau da, F eta lehiarraren artean. Guk gure irudian jarri dugun bezala, beraz. Hau da, S, sigilloak izan behar duen posizioa. Eta C atalak esaten digu, zehaztu ezazu zer ezaugarri izango dituen lortutako irudiak, eta egiten duguna da aldatu. Orain, sigilloa egon beharrean 4,5 zentimetrotara egongo da 6 zentimetrotara. Hau da, F-ren eskerraldean. Eta esan dugunez, hau da, irudi virtualen zonaldea, eta hau da, irudi errealen zonaldea. Jarriko dugu hemen gure objektua, eta ikusiko dugu nola irudia hemen agertuko zaigun alderantziz. Objektutik izpi paralelo, hau da, infinitutik datorrena F'-tik pasatzen da, zentro optikotik pasatzen dena ez da desbiratzen, eta orduan irudia hemen sortuko da. Ikusten dugunez irudia egongo da alderantziz, irudia izango da objektua baino handiagoa, eta irudia izango da erreala izpiak elkar ebakitzen dutelako. Eta orain egin behar duguna da, kalkulatu zehatz-mehatz zenbateko distantzia den hau, hau ezagutzen dugu hau dela S, eta eskatzen diguten da kalkulatzea S', hau da, irudia non egongo den sortuta. Ezagutzen dugu F', ez delako aldatu aurreko ariketarekin, beraz, hiru hauetatik bi ezagutzen ditugunean, kasunetan S eta F', hirugarrena lortzeko egin behar duguna da lehiarmeen ekuazioa erabili. F'-aren lekuan jartzen dugu, hasieran eman diguten azerako aldatu, S' ez dugu ezagutzen, da lortu nahi duguna, eta kontuz, objektuaren posizioa eskerraldean dagoenez, nahiz eta hemen jarri 6 zentimetrotara dagoela, jarri behar dugu minus 6 zentimetro eskerrean dagoelako, bale? Orduan, metotan adierazita da minus 0,06, egiten dugu eraiketa, minus eta minus plus, baina eskerrera pasatzerakoan berriz ere minusekin agertzen da, egiten dugu honen zatikiaken honen zatikia, lortzen dugu 3,33, S' izango da honen alderantzizkoa, beraz, S' izango da 0,3 metro, hau da, 30 zentimetro. Hau da, lehiarretik irudia sortuko den distantziera, egongo dira 30 zentimetro eskuinera. Hemen ikusten dugun, bezalaxe.